etorri Gamer Ontxira. Gamer Ontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamer Ontxiaren 84. atalera, guztira laugarren denboraldiko 35. atala da, osea que ikusten dan bezala azken aldian atal asko egiten gabiz, eta badakizuen bezala astero Gamer Ontxiko Twitch kanalean izaten ga zuzenean, astelenetan, 5:00 aurrera, eta gero naiz irratian, FM-ean, domekatan, igandetan, 8:00 aurrera entzun gaitzakezue. Baita txapa irratean, ostegunetan, 8:00 aurrera, eta gero bukatzeko e-books, Peertube, YouTube eta Spotify eta holako plataformetan entzuteko aukera daukazue. Gamer Ontxia komunitateren berri, albisteak eta danetik jakitzeko gamerontxia.eus webgunea daukazue, eta bestela Gamer Ontxia kanala bilatu Telegramen, horbe jende mordoska bat ibiltzen ga eta danetik komentatzen, eta gure albisteen linkak eta ipintzen. Eta albistei buruz diak dutenez, ni Damian Madina baitia naiz, eta nirekin dare Aritza Odriozola, eta Lander Unzueta. Opa, Arratsaldeon. Eta esan bihot, albisteak baino gehiago, igual aurkezpenak, izan die udako bideojokoen eta enpresen aurkezpen potenteak izan die, eta Lander ibili da, gure kasetari eta gidoilaria, buru belarri, azkenengo orduetan, izan dien ekitaldi guzti hauen sintesiak eta analiziak montatzen webgunean ikusgarri eduki ditzagun danok. Kistonetako lan hartu dago eta mila esker, Lander. Bai, jokularri dauz, alako orkezpenetan egiten lan. Lehen beti gode ziren asko, baina oin ja bestelako txikizeuek agartzen hasi dizelez, gero komentiko dugu, baina, eski joku larri eta larri, ez dakitxo onerako do kalterako badan, danak batera goti holan, baina, Hori zeuan, esan aritz. Eskertzen dela blogean eukitzea guztia juntatuta eta era ze baten, esango dit, konprimitu baten, ze azken finean konferentzia asko izan dira ordu ez oso honetan edo konferentzia oso txapa askokoak zian. Xboxena ez, konferentzia bat osorik ikustia ez da berdina. Eukitzia dana horri idatzita, goiti bera, interesatzen jaten gauzak begiratzen ditut, jatenak interesatzen ez, gainera laburpen txiki batekin iritzia ematen eta benetan eskertzeko da, nire ustez. Ni bentsat, pertsonalki, formato hori nahi xaudot 1000 aldiz. Bai. Kontsumitzerako orduan. Eta justo esan dozuna, jokuen kontu hori, azkenean da betiko grafika famoso hori Steamekoa, zenbat joku berri sartzen dituen urtero, eta ikusten baduzu grafika hori, errespilatzen da, Steam Games, per year, horlako urteko Steam jokuak, eta ikusten dozu nola hasieran oindala 10 urte igual ziren 100 joku, eta oindien 10.000 eta piku urtero, eta doia igotzen esponentzialki, eta daia gauza bat oso zaila kontrolatzeko, Eta ero Landark izan duena joko txiki asko ondiala, ez dakit ikusi zenute Summer Game Fest, gero aipatuko dugu baino, han hasieran Geoff Knightley komentatu zuen, aurreko urtean Steamen jolasi saldu, ez da ido, salduena zean o jolastuenak? Jolas gehienak indiak edo estudio txiki. Aurtengoak ziren, Hori aurtengo. Urten dizenak. Hades bi eta alakoak, azkenien alko 10 jokura gutxi bazen eta gehizenak indizek ziren, Indi potentiak. Nik ez dut ikusi ez, ja esaten dut zuet. Ez dut ikusi ez, lanian egonez ez dut eran, eta ez dut euki momenturik, eta orduan nire dator pixkat eser ikusteke, Lander kristonetako sakoneko analizia egingo zeban, orduan dozko gupi ikuspuntuak, ez dakit aritzek zuk zein dozun. Nik Summer Games Festival eta atzo Xboxekoa kubritu genuna Lander da bi hori bakarrik ikusi dut. Gehiago ez dut ezarri ikusi. Orduen, nik ustote joku asko dauzela larrei, iruditzen badatxo, Hasiko Venga. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu.
hori aurkezpenak azazteko, igual handizenagaz, potentinagaz hasiko gara, ondo iruditzen badatxuen. Atzo bertan ikusi gendune ez, Xbox Game Showcase egon zan, dozenaka joku bildu biezan aurkezpen honetan, izan azken urteetako aurkezpenik handizenak izaten dize beti Xboxenak ez, zelen egize da PlayStation egotezala, oin be badau, baina beste maila baten edo beste kutsu bategaz. Orduen, bai Xboxen jokuek, gaur egun, Studizo da enpresa handi pila dekiesela, zein beste enpresan airukoitz joku handi horrek, Xboxen aurkezpenera garotzen dire. Ganera bengoan, indizek ez dabe leku handirik eukin, eurenek aurkezteko, pare bat erakutsi biezan, eta egiz esan, ez ben itxura txarra eukin, baina nahiko arraroak ziren, nahiko bitxizek ziren, honekaz monstro danakaz batzeko. Orduan, ez dakit, olako konferentzio hona izan orokorren, nire guztiaten, eta gero denporiegaz, ez gero gabaz ikusten joku gehiago eta bar, ondino bien jaten, gauza potente asko erakutsi bizan, asko. Ganera gehizenak Xboxenak propio dire. Eta kondu neukin ez egoera txarrien dauen edo holantxe ikusten izen dugun, azken higiotan, horra puro bolti mondo txilado sentidu leike bentset, ez dakitz beste ikuspegi bat edo ikusi neban Xboxena. Ondo ateratzen bat zaizkio jolazak, ze aurreko hiruane nahiko gauza, hirua deitzen dio, ze hau azken finean leheno izaten zane hirua toki berdinako katzen den aurkezpena dira, baina lehen gortean komila hartan potenteaz daukaten, Starfield eta guzti hauekin. Ikusi dugu ez zaiola bat bera ere ez dut zango, baina potenteena bintzat faiatu indiotela Microsofti hortaz. Espero dugu, aurtengoak ez bideo horrean da hartzea, baina bueno. Beste kutsu bat bedekona da, eurreko urtien irakutsi bilesan joku asko, ondino argitaratze data barik, egon zirela eta bar, eta oingoan barriro agertu dira, ja gameplays erakutsitze eta aparte dati emonda, edo bentsek itxi gora bera esan da, noiz urtengo dizen. Orduen, beste ikuspuntu positiboa dela esan leike, bai, zeurekoan zan, ala bai, erakutsi da bestak izer, itxura politzeeko, baina ez dugu ikusi jokuen ezebez, ez dakigu noz urtengo da. Ongoan hori apurret aldatu inda, gondrialako kasu batzu bai, batzutan datarik barik egongo garela ikusko duzu, Baina ez dakitz nik beste zozer ikusi otek Xboxen gan, eta posten az, zentsu baten. Eta izan lehik eukitzea bariatate gehiago, bai, joku gehiago? Bai, igual bai. Esaten nahi dutena da, zuki pintzen mozu, arrutza guztiak zesta berdinean, ipintzen mozu esan dagoen aritzek. Starfieldek kristonetako garrantzia moten baldin badotaz, eta Starfieldek ez bada funtzionatzen, kriston kagada indozu. En cambio, eukitzen badituzu bos bat aukera, eta bentsat iruk funtzionatzen baldin badotze, listo. Bai, hori gizea. Egizea tiro jokuen aldetik, tiretu da bela, normalin ez da moduen Xboxek. Baina bai, bos baino gehiago esango neke, bos joku potente baino gehiago erakutsi da, bez? Eta honena ja asti izango da, eurekin jokuekaz. Lehenengoa, ize aurkezpen hasikeran ikusi gendune, Doom barriz izen zan, ezagutzen gendun, ja aurretik erakutsi bien, ez da? Bueno, erakutsi ez, filtrezan berez, zein izango zan, Doom The Dark Ages izenagaz. Eta izango da, balako prekuela moduko bat esango dugu. Eurreko jokuetan, Eternalen ikusten gendu zerain bat flashback eta bar, Doom Slayerran historizoagaz eta bar. Eta hori zegoen ikusko dugu, alako erdiaro, fantasiasko erdiaro zoro baten morgilduko gara. Zorak eribe trailerra egizizan, Kriston gogoak azitio esku jolasteko. Baina, bukatu. Bai, hori ze, oingoan igual estetika futurista hori oiniko mantendu ditzen da, horre, espaziotik ibilko gara borrokatan eta bar, baina, ikusten dugu, Doom Slayerra alako, narruzko edo, kapa moduko bategaz, eskutu egaz bebai, arma batzuk oso. Bikingo bat eskopeta batekin eta armadura batekin, ez? Hori da. Gitziko bera hori zinda beti, baina oingoan gehiago handik ez da. Ez que, bikingoan eta hori, lorea sartzea dumi, baduka meritua dauka, Eta, jazta. Ez que, sartzen baldin bajatzu gola izan behar da. Ez que Doom sarra behezien, kristanetako fantasma da, die. Bai. Eta, nahi dozu nahi zenke, eta da nago justifikatuta, baina zentzurik ez dauka, guai dago. Niri azkeneko jokuetan guztiate lori izan erundaben, Dozu pase joku osoa ezertaz entere barik, baina gero horre hartu nizkero kodexak eta bar,
nahiko historiz sakona ukitzen bien, eta nahiko txuloa, oso epikoa zan Doom Slayerran kontuek irakurtzia zelan diaburra dana biurredeko txien, eta bar da zelako gauzak eitzen pasan. Orduen, hortan sakontzi ebe nahiko txulo gongo da, eta, bueno, hor ikusten duzu ez, zelako armak egongo dizen, oso soroa burezurrek disparetan da esan metraieta edo eskopeta hori, oso soroa. Baina eskutu ebedeko hor motoserra modukoa, jaurti aldana, alako kokaleku handiz hauek egongo dizela moten dugu, orokorrien. Eternalen txikitxo gabe ziren, baina vertikaltasun handizegaz, oingoan ez dugu emoten horti joango dizenik. Atzo irakurren eban, ez dakit softwareko noren adirazpena zan, baina esaten man, Eternal alako formula bat zan bitxartien, alako joku bizkorra topera ebiltzekoa, oso dinamikoa eta frenetikoa. Hauze izango zala, gehiago, olako monster track moduko bat, geldoa, baina tana apurtzen doana bidien. Orduen, nahiko alderak eta, bueno, ondo batzen da bela moten dugu. Osakeia, itxura oso politxe eta gogo asko nontan jolazko. Dunda apuesto segurua da, ez? Nire ustez, 1983-tik, Dunda gure artean eta tope, eta beti egonda FPS-etan, ez da izen bat, ezagutzen da gena nagusienek eta gaztien ere bai. Eta apuesta segura. Osea, da oso gostagarria, oso dinamikoa, bai, posten naiz. Hola segitzia. Bai, eta hor, mapa handiagoana, bueno, ja ikusten da trailerretik zenbait zona nahiko irekiak eta diala, baina gero, momentu baten agertzen da, alako dragoi baten moduko baten gainean, egan doala, eta horrek pentsatzera eramateizu egan egiteko aukera hori izatean, mapa bastante handiak izan daitezkela. Mundu irekia izango ala ez naiz atrebitzen ezaten, eta raro izango letzeteke Doom bat mundu irekikoa, baina mapa handikoak bai. Bai, ganera ez da dragoie bakarrik, momentu baten eurreko Doom Eternalen ikusten gendu zen meka edo robote erraldoi horrek agertzen dira, eta honek kontroletako aukerieko dugu azkenien. Ez dakitz dela zela besteri bari borroka laburrek izango baditzen, edo eurekaz, bueno, ez mapa zabal batetik ibiltzeko aukeriuko dugun, baina, ostras, horre, gauza barri nahiko txu egongo dizela moten dugu. Eta ja nahiko aurreratute daula bai, ez? Etralgerrako zoitxurona deko, gauza pillo erakusten da bez. Alan dabe, 2005-erako iragarri dabe, datarik parik, PC-en zein Xbox Series kontsolatan helduko da, baina PlayStation 5-en bai egongo da lasan dabe. Naiz eta Microsoften eta Xboxen esklusiboa dan gaur egun, ez? Bethesdan joku da. Orduan, bueno, hor ikusten dugu Phil Spencer bada bilela joku multiplataformatara tiretzen. Ez danak, baina alako izen handizek, bai, ez da PlayStationen kaleratuko dizela moten dugu. Erritmoa eta zuen markatu, azkenean badaki joku pilloa darela, eta... Askar humor dugu bai, porque exageratu daude. Igual bai. Doom egaz hasi ziren, eta bukatu bien beste tiro joku oso zagun bategaz, Gears of War berriz edekogu, jaspalditzik entzuten gezuen zurrumurrokonen inguruen, idei deitzuko da, eta hau prekuela modukoa izango dela moten deu. Nik ez dut askori kontroletan, Gears of Warren inguruen, baina antzadanez, Emergence Day edo, bueno, dan hasi izan egunera bidaietuko dugu honetan, Marcus Phoenix eta Tom Santiago batera. Erakutsi da bena da, sinematika bat bakarrik, baina hori bai dinoie jokuen motorragaz sortute dauela, oso ikusgarriz, oso ondoen jedau. Eta, bueno, honetarako bai asko faltea dela moten dugu, ez dakogu inungo kaleratze datarik, baina bai zehaztu dabe PC-erako eta Xbox Series-etarako dela. Aberra logikoa da soilik Microsoften plataformetarako izateko ze bere buke insignia bat data. Adibidez, lehen osan dauna Doom, Bethesdana izatean, beste plataformetan egateatzea logika hauka, Gears of War, betikoa ez. Kontsola saltzaile jolaz bat, grafikoki normalen nahiko potenteak izateia, honek itxura hori dauka, eta bueno, ea ba. Bai, bere garaian anunzioetan irten zan lehengotarikoa, ez? Hola, bentsate fama eukize bana. Mad World kantuakin eta irtetze zala, telebistan. Bai, kestan itxura dauka. Ez dakizik gaur egun kontsola saltzaile dala esan alba dan, azkenengo Gears of Warrak desagertuta onda, ez? Bai, egon da dugu bosgarrena, gero Judgment eta olakoak, ez? Iztoko toletan gehi larri, baina ez piezan oso kritikado, balarazio onak jaso. Ziren txarrak bez, baina igual ez lehengoan moduko, ez, horren mitikoak.
Horren ikusko dugu, bentsete jenti oso posi dauz, etana gure bien buelti honena, eta Xboxeri falte jakon, ez, bere saga mitiko baten itxulerie modu honien, sasoi honien, ez Halo moduen edo beste batzu moduen. Orduan, bai, ja zelan datorren, da soma denpora itxaron bierko dugun Gears of War idei hau ikusteko. Niretzako, aurkezpeneko Xbox Game Showcaseko esustekorik handizenetarikoa izen dana, Perfect Dark barriz izen da. Oin denpora pilo batetik egondala iragarritxe, ez dakiz 2021 edo 2022 aurkeztu basan, edo harin jau. Baina, garapenien arazo pila auki deuz, denpora pila dago entzuten ez doala ondo. Baina azkenien gameplays erakutsi gabe, jokagarritasun lehen aldiz, eta ikaragarri zinate, alako, tiro joku izango da, Nintendo 64ko Perfect Dark klasikoa moduen. Baina honetan, alako immersive sim kutxubet dekola moten deu, objetuek erabiltzigaz, atiek eta zabaltzeko, isilpie da hortik, gero plataformea apuru bai, Mirror's Edge estiloa gazor, lehen pertsonan, ez? Teiatote saltoka eta bar, nahiko animazio honak azanera. Eta bukatzeko tiroketak itxuro nahiko politxideki ikusten da, Hitman kutsu bat deki lasan leike zentsu baten, ze lako temporie geratu edo beste etxaiziri marketako aukera hori emoten deuela, emoten deu ez, ekiko dugule. Orduen, gauza askotxu, trailer labur baten, ezin leike ez, iritsi zehatzik emon, baina orokorren ikusi duguneko oso itxurona deko. Eta ia zelan jarraitzen da ben. Dakigunez, The Initiative da estudizoa, oazikera batetik ezagutzen gendun, baina oin Crystal Dynamics batu dakie, dizela Tomb Raiderren eta barren garatzaiek, horun eurekaz batera. Eta Soul River. Hori zea, ez? Massive Kane. Joku mitiko askon garatzaiek, osak ia injerratzen da ben, eta zelan urtean dan. Honek besteko argitaratzea daterik, zoritxarrez, baina Xbox Series eta PC-erako hori baiztatu da bez. Baina, gameplaya ikusten denetik, badakigu garapen prozesuan aurra di joan jolaz bat dala. Hau da ez dala pañaletan daun jolaz bat. Mirror's Edge pizkate reziklauta, moten da, Pizkat. Saltoketa bai. Bai. Ondo. Baitxura politxe. Beste mitiko bat ikusi gendun bai, igez iragarri biena eta aurten bapurtxuek ezagu ikusteko aukeriko dugune. Fable, dala Playground Games, hau da Forza Horizonen garatzaileen joku barrize, baina aurikaz batera Eidos Montreal dekogu, Deus Exen garatzaile barrize dana, adibidez. Eta hori ze, eskenun ikusi jokagarretesun askorik, edo esteu emoten pentset agartzen dizen une labur horrek benetako jokagarretasuna izango dizenik, baina sinematika oso potentiegaz karri dabe, Fable barrize, grafikoki pasada bada izan, hasta keribet. Eta humore kutsu hori oinoko mantentzen dabela moten dugu bai, ez? Beti zindizela sagunek Fablea korregaitzik, eta jentie nahiko beretuta bilunegaz, eta arrazoiegaz, nahiko txura politxe. Kasu honetan, 2025-erako argitaratzeko asmoa agertu dabe, eta barriro, Xbox Series eta PC-erako. Jokolaz mitiko bat, Fable. Igual Lander atzo komentatu zenun, eta pixkat arraro gehatzen dana da, leno zaukan itxura artistiko hori pixkat albo batera utzi dula. Bai, lehen oso kartun, oso pertsonai proportzio berezizekaz eta holan ziren igual, eta oingoan nahiko errealistia dala esan leike, batez garriztapen aldetik. Baina, ez dugu itxura txarra orokorrien, Ez. Bai, da realista, itxuran, baina gero egia da munduan eta elementutan, ropaetan eta oso segitzen da bela pixka kartun roi hori ukitzera, iluminazioan igual bai pixkat. Bai, igual bai. Izango basan bezala dana, olako ipuin bat bezala. Hori da, azkenien Fable hori zebera da, ipuin batetik ataraniko, historizot ezberdinek eta bar batzen deuzen sagie da. Aksinozkoa, aventurak, apurrutanetarik. Ni lehenengoakin asko disfrutau, bere garaian, así que, a ver. Ni lehenengoa jolaztuko, eta gero beste bizetan talanda beti nire oso ondo dauzela, eta beti ukio gogoa jolasteko, eta batez bigarrenan. Uste dut, bigarren hori irugarren hori monotzala pixkat, eta etxaten hain beste guztau. Ia, bentset. Hori bakoitzak. Honek itxura politzekola, eta zuz dut ezberdin eskantzeko bai, horren beste fantasiasko jokuen artien, bentset, beste humore kutsu bategaz da bilena, eskertuko da, seguro. Por zerto, konturatu Microsoftek aspaldian asko egiten nahi dela saga bateko jolaz hartu eta
zuzenean zenbakia, ezak Fable lau izan beharko baluke, lau hori kenduta Fable jartzea berriz. Ja, generazio berriza, ez? Bai. Gero liatzen dago, pila bat. Ja, Bai. Bueno, egiz da guztu Perfect Dark eta Fable aspaldi ikusi barik egon garela. Perfect Dark, ja, larre igual, Xbox 360ko lehenengo jokuetako bat izan Perfect Dark 0 eta horretik onaztu ikusi. Orduen, bueno, alde batetik ulertzeko da, bai, jenti ez ikaratzeko, ez? Esateko joku dago eta zebadeko azpitituloa ziztut ezagutzen. Gero jende asko esaten dago, eta jolastu dio lehenengoa, eta beti iguala, ez? Claro. Bai. Bale, aurrera goaz, ondo iruditzen badatxuen, oinartien ez ezaguna izan da joku bategaz. Clair Obscur deitzen da, Expedition 33, eta da Sunfall Interactive taldien lehen bideo jokue. Ezken duen ezagutzen, lehenengo biderra ikusten dugune, eta niri flipaizten, batez be atal estetiko eta grafikotik, baina baitxe, jokagarretasun aldetik, alako JRPG bat izango dela moten deu, etxandakako borrokakaz, Quick Time Event, ekintxakaz eta barrez, nahiko ikusgarri orokorrien, oso txuloa, batez be menuen aldetik eta bar niri persona kartzeste gogora. Baina, askori flipeizku eta ia, gauzak izan jakitzeko gogo askoaz. Garatzaileak zein dian badakigu? Ze bastante jolaz potentia Sunfall Interactive deitzen da, hau da lehenengo joku eurena. Jode. Eta ze motor erabilida, ez? Bai, nire flipatzen nabil. Ez dakitza aipatzen da nortik amaieran edo, igual... Ja, ez dakit, igual. Unreal erabiltzen dabe. Bertan amaieran logoan artien ikusilik, Bueno, Unrealek azpaldian eskaintzen duen hori, ez? Jolaz oso grafikoki potentek ilaizketzu, beti ere inbeste ardurate beharrik ez izatea optimizazioaz, atera zituzen teknologia horien nanite eta beste bekin. Horize, honek besteko argitaratze datariko ondino, ez da baipatu ezebez, zoritxarrez, baina ulertzeko dabe bai, talde honen lehenengo joku badan eta horren potentio badan, luzerako joko dabela. Baina Xbox Seriesetan da PC-an estreneko dabe momentuz, ez dakigu helduko badan PlayStationera edo ez, zeberez ez da Xbox Studiosena, osak ikusko gu. Baina, bueno, ikusten duzuen moduen, ja, 5 joku dara guz ez da, okerrezpan abien, nahiko potentiek oso itxuron agaz, baina askoz giza bat erratzetik. Beste bat ikusi den dune, izan Metal Gear Solid Delta, hau da Metal Gear 3 remake izango dana, Snake Eaterna. Ja zagutzen genuen jokue, baina ez dugu ikusi egin hartien jokagarritasunik, eta hori ze apurut erakutsi dozkuena taler honetan, zelan mugituko garen, ze aldaketa gongo dizen mekanikoki eta bar, eta bueno, jokuek berak zelako itxuri edekon, eta oso ikusgarri dela, esan bier da, Metal Gear 3 oso salinaz, esagako honen nadala uste dut, eta desietan nago jolasteko, grafikoki oso potentie, jokagarritasun aldetik oingoan kamera aski euko dugule emoten deu, Metal Gear 3 originalien esken duen ukitzen, gero bai atara bien beste Subsistence deitzen beste bertsine bat kamera aski hau egaz, baina bueno. Eta orokorrien oso itxurona. Ez teki argitaratze daterik bezonentzako, Konami dabil garatzen, orduen baitxaronen birko dugu, baina bai badakigu PlayStation postien estreniko dela eta PC da Xbox Seriesen bebai zelan ez. Bueno, mitiko, jolas mitikoa. Ne pixa arraro entzitziten, deboz nola remasterizatu nola egin duten. Bastante diferente ikusi nun jolas originaletik. Baina, bueno. Bai, egize dabe bai, azkerako estena horretan ondino bandani deko laburuen, apuru desberdin ikusilikela, ez? Gero ja kentzen da benien da ia ule barriz egazelan geratzen dan, hor ikusko dugu. Bai. Baina oso txurona eta Metal Gear ez da barri bet, baina posteko da barriro bueltan ikusti, ganera ahots originalak ez, David Hayter da barriro Snake eta bar, orduen. Salik asko eskartuko da beritze dena. Ba, eta sobre todo, ibiltzeko aukera auki ez zutenak, bueno, aukera hori izango dute, ez dakit, maia berdinan egongo dan originalana, baina, bueno, gutxen ez historia bentzat mantenduko. Ondo indako remake bat, ez? Bai, niri gogorra gartzete piloa Capcomen re-engine egazen jadauzen jokuek eta remake orokorrien. Osa, ez da biz hori erabiltzen, ez? Baina Resident Evil barrizek eta holan oso antzekoak etxeat, ez? Metal Gear honeri. Beste joku batera igarotzen gara, igez ezagutu gendune bai gameplay barik, baina South of Midnight deitzen da Naxiniozko abenturie, mugimendun ikusi gendun lehen aldiz.
Da alako, estatu batuetako, Louisiana dalako estatuetan, girotzen dan aksinozko joku bet, orduen olako budu eta antzekoan girotze hori ikusko dugu. Baina oso itxura ona, da aksinio aldetik, hirugarren pertsonako bideojoku da, abilezit ezberdineko dugu, bai mugimendurako, bai borrokatan eta bar. Baina oso girotxe berezizegaz eta tal grafiko berezizegaz, ze dalako Spidermanen filme barrizek erabiltzen daben frame rate basu hori erabiltzen deu, eta diseinuen aldetik antzeko dabe bai, Arkanen, Dishonored eta Prey diseinuek begogorak hartzen deuz, oso politxe. Eta... Trailerra ja nik uste dut danok lagintxuala pixkat goguakin, ezta? Bai. Eta honegaz jokuen gameplay segaz, honik gogoizagaz, niri olako bat ondo sartuko dutela uste dut. Bai. Jolaza itxura oso ona, tematikatare nahiko zer dut zait, asko esplotatuta ez dagoen tematika. Bakarre pixat, harritzen nauna da, eta atzo komentatu nun zuzenoko genuenean, pertsonaian balandarrak izan duen ze hori ez, animazioa, fotograma gutxeoatan jutean da, zeatan badao, cutscene edo bideotan badao, baina gero jolasten azten zianean, ez dauka inbeste bintzat. Fluido hau dijo hortaz. Ez da pixeta raro intzitzen, baina bueno, ikusi beharko dugu. Bestela jolazak itxura oso ona dauka, egia esan. Eta... Batzutan nabarmena ditzen da, bai, adibidez horra maier erantza kanbandorre bat igoten da bilela, eta gero sinematika erapasetan da. Eta hor bai ikusten da pilo, eslako aldaketi dauen frame rate horretan. Ez da gize bazta benen jokuen bertan gitzi aurre gotie, igual genti esora behiatu egiten da edo. Ze atxo komente gendun, Spidermanen joku barrizetan badauz eskin edo azalpare bat horretarako, filmien frame rate hori kopizetan da bena. Eta oso ondo ikusten da hor barrien. Orduan bastakitz, baina bueno, bentsete joku berezize, barrize, desberdine, eta ondo sartuko dana. 2025 estaneko daue bai, PC eta Xbox Series plataformatan. Eta horrengoari, igual, zuri itxiko dutxut, Flight Simulator. Urrengo bixak. Urrengo bize, bai, hori zera. Bueno, urrengoa, bai, imaginatzen zein izangoan, biak nahi uste maituzu. Bueno, Flight Simulatorrena esperetako esan, ja anuntziatuta zegoen 2008an aterako zehala oinordekoa. Jende bate batzuk pentsatzen zuten izango zela DLC edo aktualizazio moduka, baina nik adibidez, bai. Jolas berria da, guztiz. Aurreko jolasetako gauza asko balio izango dute, onerako. Sobre todo, grafikoki asko mejoratzen da, zenbait konparatiba ikusi dut, bat lurra mejoratzen da, lurreko gauza, detaila da exageratu mejoratu dute. Eta gaur egun baita ere ikusten dira adonak, ordainpeko adonak dianak, ja ematen du integratuta ekarriko ditula jolasak, bat misioak ekarriko ditu, asko, orain momentuan ez daudenak ofizialki. Eta, bueno, kriston itxura ez, leheno jolasa bastante espektakularra baldin mazan, orain ja beste maila batera emango du. Eta gainera, kurioso izan da, gauza bat, jarri dutena, iblialko zarela, hegazkinetik kanpo oinez bezala. Egize. Demagun, azaltzen data bideo bat, hegazkin batzuk egoten dira, edo helikoptero batekin, alako basoetan eta aterrezatu dezakezu, eta jetxi zaitezke, eta adibidez, animali salvajei eta argazkiak ateratzen ibili, edo paisaiari atatzen ibili. Hortaz, nahiko esperientzia pixkat egan egitetik aratago doanare sartzea dihoazte. Eta, bueno, kuriosoa. Ezate grafikoki, behai bideoan ipintzen du jolaseko motorrakin eta jolas barruko in-game irudia diala, saltoa exageragoa irutzen zaita aurrekotik. Mundu irekia tope, ez? Hombre, mundu osoa. Aipatu behar da, aurreko Flight Simulatoren egon zirela eguneraketa batzuk, herrialde desberdinetako puntuk eta gehitxuz. Hemen adibidez, gaztelu gatxe, bere izmen handizen edo kalidade handizen gehitxu bila dakitz. Ez dakiz beste leku ziren? Geltu zituzten Bilbo, gaztelu gatxe, Zumaikiko Flixa, gehiago zintzan, Urdai bai, ustez baitare, eta ez gogoratzen gehiago zintzan. Horren espero dugu, berzino barri honetan hori dana mantentzen da ben, kalidade horregaz edo ondino hobeto. Bai, orain arte
ondo inda dauna mantenduko dutela esan dute. Baina, gainera plus bat emango diote. Hortaz, bueno. Aurten gainera data jarri dute, aurtengo Azaroak 19an, bai? Izango da, beraz. Bueno, itxoin berko dugu. Aber nola ateratzen den, aurreko jolaz atera zutenean bug batzuk atera zian, eta espero orain ez errepikatzea gauza horiek, baina bueno. Eta hi eslako pisudekon. Bueno, ez dena imaginatu. Tera bat daukat diskouro, espero hor kabitzea. Espero guet, ez dela... Eta... Jolasteko oso. Bai. Eta... Jolas bat asko espero nunetik, beste bat baitare espero genuna, eta horten atera behartzan, eta bueno, espero genuen ja zeitea. Azkeneko trailer bat edo ateako zutela. Eta da Stalker 2, gogoratu, jolas hau, berez, ustet lehengo urteko amaierara alderako zegoen deitua, ateratzeko, baina, bueno, garatzeiak Ukraniarra dia, bakizute Ukranian ez da hola... momentu honenean esan daitekela, gainera garatzaile taldeetako bat gutxienez irakurri nuen, bueno, gerran hile gintzela, hortaz, logikoa da bezala atzerapenak izan ditu. Baina, bueno, jolasa espektakularra ikusten da, ematen gaitu Stalkerren unibertso oso berezi horretara, grafikoki bastanteko astakiria irutzen zait, jakin da ze estudio dago, ez diala estudio super top bat. Eta ero, bueno, sentsazioa ematen zuen, jolasa pixkat shooterra egin dutela, aurreko Stalkerrak ziana baino, lehenengo Stalkerrek ziana baino, pixkat akzio gehiago, eta bueno, ikusi beharko da, ez? Edo egin duten oso espektakularra trailerrean jartzeko, edo horrela izangoan. Baina, bueno, seguru nago Stalker jakin da ze garatzei dian, igual, shooterra dela eta itema duteneko zea, frenetikoa eta eukiko daula modu bat baitare, vamos, toke batekin lehiten zehala, hau da, zeltasun maksimokoa, hortaz, ikusi beharko dugu. Eta data, Lander, ez dakit data noiz esan dute? Iraiak bosterako izango da, Hori da. PC eta Xbox Series kontsolatan. Azkenien ez dugu ikusko PlayStation bosterako momentuz. Game Passean zegoen, ez? Runtze esango dutxut. Uste dut baietz, baina... Zalantza. Horren beste jokua ze Game Passetik Ja. gorat, eta gatzatan baitzi ez, horreko horri entzintzu dauz. Baina, bai, Aber lehenengo baino errezagoa itzen da, Jode. Bueno, ni, baitu da, ez ez izango izut, porque lehenengoan bere xarma hori da. Hain ze kontuz jun bertzea gauzak egiten, que... Baina, bueno, baitare hori guztain bertzaizu, ez? Bueno, Gero eta denbora gutxiago daukagu, gero eta Bai. joku gehiago... Badazpada bai izan berra, Stalker 2 deitzen dela hau, baina berez beste 3 dauzela horretik, edo gehiago ukerespan hauen. Espadan be... Baina, tia lehenengoa eta bere DLC-ak. Aparteko joguek ziren berez, Ez ziren DLC-ek, Bai. Bai. Call of Pripyat, zen egote zale lehengo, gero... Jaizenak aztuten, baina beste 3 egote ziren, ingitzi trilogizatara bien, ganera. Shadow of Chernobyl zan bat. Igual bai. Bai, hori ze, azkenien, nik espero dutena da, ez tozte ardure, egotie tiroketa piloa da, xinio piloa, baina bai girotxe berezi hori, denbora guztizen, bilurrega zibiltzien apurot, Falloutek batzutan emoten da baina ez beti, joku honetan olantz izeti, ez? Edozein zorakeri paseal izeti, eta ez dakizu zer da bilen pasetan, zen mundu oso arrotza eta, ez? Paranormala dala esan leike. Orduen, hori mantentzi, espero da, momentuz, ikusi dugu, ez? Tiroketa batzuk eta bar, bidizonetan, da aurretik behiru diren bat edo bestalakoa. Baina niri falta jazte jokartesun bidizotxu bet, ondo bera bakarrik utzik, ez? Gordina, ondo erakusteko zelakoa izango dan. Bai, ados. Hori beti, hori danetan, niri bentsate, irtetzeko dagoenean, hori ninbia dabe, den bailen. Bai. Bueno, urrengora pasoko, o bestela? Bai, eta urrengoan justo ez da behin hori, ez da be erakutsi olako gameplay luzerik, ze Indiana Jones and the Great Circle ikusi dugu barriro, baina nengoan, ardazturi egeizen bat, alako sinematika luze baten, barakusteko ez, filme klasikoan girotxe eta kutsu hori mantentzi lortu da bela joku honegaz. Grafikoki behaztakeri da, oso onden jau Machine Gamesen joku barrize, hartan Indiana Jonesen bilakatuko gara, betiko lez, nazizen kontra eta bar, hariko gara hortik zier,
mundutik ziar. Baina hori erakutsi da bena gaizen bat, trailer sinematiko bat, erakutsi pertsonaizek, zelako erronka biziko dugu zen, eta maiera erantza, bai egon dire klip motz batzuk jokagarritasunena, gogoratzen badozue lehen pertsonan izango dela, animiko gara tiroketetan, latigogaz, nahiko geldoa moten deu. Eta hori da ikusi gurotena, gameplay gordin baten, ikusteko zelan mogiduko garen, jokagarritasune bera zelan egoan bideratute. Baina berez oso itxurona, mundutik ziarri biltzi erronka desberdinetan eta bar beti da ikusgarri ze, eta intira egon segaz ondino gehiago. Osak gogo asko ikusteko bai. Arraroa da, 2024ko dauela iragarritze, baina ondino datarik barik. Orduen, ezakitz beretan kaleratzeko asmo batekien, atxeratu egingo dan, edo zer pasuko dan. Bueno, jolas bat, nik ustez genuna asko espero, enek egun, garapenean zaudela, baina gozanat Indiana Jonesena, nik uste jende asko eketzula espero jolas bat ateatzea, eta ematen du. Baita ere Xbox ere falta zaio lako jolas bat izatea, tipo Uncharted PlayStationa daukana bezala, hortaz. Uek hori betetzera etorri diteke. Kristan aukera ematen da, ikusiko dugu zela funtzionatzen da, baina... Niri peni motesta lan da bezete irugarren pertsonan, gero igual ondo funtzionatzen da bela lehengoan, baina alako joku bat usteo toboto bat horrela irugarren pertsonan badan. Batez behin Indiana Jones izen da, solan bera modelo ikusten zoz, bera personaiz ikusten zoz, denpora guzti zen. Bai. A ber ba. Hirugarren pertsonan eta abenturetan izango da Assassin's Creeden atal barri ze, ezagutzen gendu, noin gitxi iragarri bien, Shadows deitzuko da eta Japonian girotuko da. Baina lehenengo aldiz erakutsi duzkuena da jokagarretasune eta egitz izan oso itxura ona dekola esan bier da. Gogoratzen badozue bi pertsonaia nagusiko duguz, Nagoe ninjie eta Yasuke samuraize, bakotxa bere abilezizekaz, bere estilogaz jolasteko. Baina horre, leku pila ageri dire bidizoan, oso desberdinek, ganera urtaroakaz aldatzen doaz eta bar, eta aspaldi ez dutela okin horren beste gogo Assassin's Creed baten ibiltzeko. Dazta bakarri Japonia dalako, orokorren oso itxuruna dekola esan bierda. Itxura hona. Azaroan 15 estaniko dala dakigu bai, Xbox Series PS5 eta PC-erako. Eta, ondino Ubisoft Forward orkezpena ez da behin, baina gaur gabaz izango da, bederatxiretan uste, tukarazpana bien, eta hortxe gehiago erakusteko aukera hori euko dabe. Gameplay izango dala aipatzen dabe, orduen suposatxeo tamen bai gameplay gordinen bat jasoko dugula. Hori, entzuten zabiztenak oin pixkate diferiduan ero, astelenian ez duzunak aukerarik ikusteko, baina joan zeikie ikustera Landerren analizia gamerantzia.eusen, eta gongo da, Ubisoften aurkezpen hontan ze gertatu dan. Hori zedaz, gusatxuk espero dire, desde luego, así que ya portetan dizenen honetan bebai. Ikusten duzu moduen, barriro, oinartin aipatu duzen joku danak, laiko potentik izan dire. Bai, benetan, niretzat hori da inteligentia. Bai, holako orkesterak horretarako da, azkenean. Eta egin joku asko, jendeak aukera ditzala nahi da bena probau, eta gero funtzionatzen baldin badabe erditxi gora, eskerrak. Hori da. Ondino Xboxeko pare bat falta jakuz, apurtxu egizau, ze nahiko goza interesgarrizek egon dire, igual joku txikizauen artien bebai. About ikusi gendun barriro, ezagutzen duzu, Obsidianen bideojoku barriz izango dana. Hemen zalantza asko dekogu, ziazelakoa izango dana, ja ondo urtengo dan edo. Baina orokorrien nahiko itxura politxe dekola esan behar da. Hori zez gizien bada... Grafikoki, honek. Osea, mote zeban pizka joku zarragoa bat, izango da esan bezala Elder Scrolls Online bat, edo... Hori da. Asko arazten dago ertara. Eta igual, jostagarritasunian eta originaltasunian emon biako dabe extra bat. Iregiz izan, azinen otrailer rekusitxe, grafikoki ez potentie, baina nahiko desenti iruditzi bate, Ez dut esango, Fable-etanek ikusi dugu, krezen da izela. Baina, jode. Grafikoki emoten da liga bat bera da hola. Bai. Alatabe, gero, esaten dut, gero niretzat grafikoak ez dira justifikatzen. Osa, jokuaren exitu ez dago grafikoa justifikatzen. Ikusiko dugu gero benetan zelakoa da. Bai, eta ganera Obsidian izen da, izketaldizek, erabakizek alako gauzak pisu handizeuko da bela moten deu, humore kutsu eta egoti espero dube, bai, zazkinen euren markatakoa da, ikurretako bat. Ez dakit, gaur egun lehenko Obsidianen zenbat izango dan, Obsidian, baina baldin bada erdixa, ja ondo gongo da, zentzu hortan.
Da ganera seguru jente asko erakarriko dala bai, Pillars of Eternity'n munduen girotute dagoela. Ez da bela horren beste aipatzen egizizan pilatuen bidor duzu referentzia hori topetako. Ja. Baina, bueno, aurretik datorren beste mundu ezagun baten girotut egon da, horrek puntu batzuk emote dutxe segurunik. Hori da, oso ondo. Kasu honetan aurten esterniko da, baina ez dakigu datarik, orduen barriro, ja dana ondo doan eta 2008 bukaerarako jasotzen dugun. Eurera hain beste ezusteko bat, niretzako behintzet, egon zana aurkezpenien, deitzen da Atomfall, eta da Rebellion Studiosoan joku barrize. Rebellioneko dire Sniper, Sniper Elite eta honek, frankotiratzaien jokuen garatzaiek, baina beste rollo bat hartu da guztiz, eta alako, ez da arreza esateko, apurut informazio gizu biletu gerko endun, baina, zango duen, Fallout estiloko edo batzuk aipatzen bien, nahi, zelan zan aritzu jolastu zenun joku errusiarrau, Atomic Heart. Hori zea, ez? Horren Ni gutxi... Atomic Heart eta euka burura, Da, izkendik aziran aurkeztu zutenean, eta ikusi nuena robotak eta estetika, eta esan nun, aila, hostia, Atomic Heart bi izango da. Baina gero, etzan, eta arkuak eta gauza zauden, eta esan nun, ze ote da. Eta bueno. Bai, holako goza berezi bat da, kirotxe aldetik, eta joko artesan aldetik emoten duen mundu irekiko tiro joku bat izango dela. Ez dakigu oso ondo oinoko, baina nahiko txura politxe eta berezize bai dekola esan behar da, osake, gogo asko bentzat eusa jakitziko, ia zer da nago. Bai, eta gainera nahaztetu fantasia, zientzia fikzioakin, eta ez dakit, oso gauza arraroa. Bai, abezela montatuta lorea, ez? Ja. Bai, a ber, itxura politxero gorrien. Datorren urtien jasoko dugu ledin joia, PC-erako eta Xbox Series-etarako. Beste, bueno, espero gendun bat, Euskal Esperien bai alabai, seganera hostien zuzeneko berezize jasoban, Call of Duty barrizek, Black Ops 6, eta erakutsi duzkuna izan, kanpainek zelako itxuri dekon, eta gero apurbete jokuen datu barrizetan sartu ziren. Eta, bueno, betikoa ez, Call of Duty, kanpaina ikusgarrizeko daula moten deu, grafikoki nahiko potenti da, esan behar dut, eta itxura politxedeko. Osak, betikoa, ondo hortuetan badan, seguru ni jolastuko dut, bestela hor alboratute geratuko da. Baina, gorde 300 giga, Bai, 310 giga letuet, alucinante letu zen. Gorde disko horrean, gero Flight Simulator eta hori. Bai, hori atxoko batean beginen justo, ez? Eta nik uste arazo dela launcher bateratu erabiltzen dabela Warzone eta beste jokuekaz. Eta hori norregaitzi dikola horren besteko pizue. Ez dutela ulertzen, zeia kesapillo agon dire orokorrien, eurreko jokuekaz bardina itzen izan bien, Modern Warfare 3 eta bar. Baina, eskirunen giga, non gortan zu hori, zema denpora behar duzu hori izkarretako, naiz eta internete azkarra aukin, Eta hori PC baten, bueno, baina konsola baten, PlayStation Box bat baldin maguezu, 500 gigakoa, ja, 300 giga okupatzea izkitzu jolaz bakarra, Ostia. Eta espasara interesatuta kampainan, nahi dozu kasualki jolaztea noizian behin, eukitzia hor, denbora guztian leku hori eukitzen, okupatzen, zelako grazia. Bai, zalantzari barik, oso gauza berezizea. Bai, eta igual komentatzeko esan, jolazak okatzen dela, 80garren hamarkadetan, hor azaldu dira Bush eta beste batzu, pentsatzet Gerra el Golfo eta hauek izango diela. Betikoa, ez? Akzio asko, showa, haber ikusi erko da onlinea ze mauzeite duten, ze azken urtetan jendea bastante moskeatuta dagota, baina bueno. Bai, ja zelako txuriko, urriako 25 estreneko da, osak kitsi falte da ikusteko, betiko lez. Kampaina beba dauka, ez? Bai, kanpaini da erakutsi da bena berez, ez dakitz gero zuzenekoan apurruete nituko galarizien gauzak edo ez, baina bai, orokorren hori da erakutsi da bena. Eta, bueno, ondo irutzen batzuen, azkeneko jokuek tita bat denengo dugu, zebestela beste aurkezpenak aipatu barik geratuko dira. Orduen, Age of Mythology remake ikusi dugu por fin barriro, Retold, oin ize 2 urte aurkeztu bien, eta horretutiko nahazta apenas ezer erakutsi, baina, bueno, lako remake potente bat zingo dela moten dugu, oso itxuro nagaz, ganera eduki barrizek helduko dire bai, osak, bueno, nostalgiko antzat oso aproposa izango da. Iraiak 4 estrenetan da, Xbox kontsoletan bai, ez bakarrik PC-en, orduen, danok jolasteko aukera hori dugu, nahiko txukun. Beste bat nik nirean azagutzen Flintlock The Siege of Dawn deitzen da, berez aurkeztute egon zela, baina nik betxet enetzen egin zinioz kasu askorik. Dalako akzinozko hack and slash joku oso ikusgarri bet, God of Warren estilokoa dala esan leike, akzinio pilo bategaz. Eta grafikoki nahiko arretxo dozte, premisi bera desberdin emoten dugu, bentset, oso ikusgarri zen. Eta ustaiak 18 estenetan da, ja laster, osak
jarraitzeko gogo asko gaz, eta ia sarra hau, Xbox Series, PS5 eta PC-erako helduko da. Gero zelan ez, Diablo Laun espantzinoa, Starfielden espantzinoa, ikusi egin duzen, nahiko trailer itxurosokaz, ez teki bapes itxura txarra, Diablona aurrera zendotzet ez dela gumiek ikusteko. Abisatu zuten, Bai. Bai, alan da benean, espero, aurkezpen handizen hori agertzi, oso gorra, bueno, itxurosoa. Gero, lako kutsu nostalgiko bat deki zanpi joku ikusi gendu zen bebai, alde batetik mixtape deitzen da abenturatxu berezi bet, 90 markadan girotzen dan, ez dakiz lan ditu, harremanan bideojoku bet izango dela moten dugu. Eta beste aldetik, Life is Strange barriz aurkeztu bien, Double Exposure, eta izango da lehenengo joku protagonistiegaz jolastuko dugun bideojokue. Honen inguren polemikatxu egon da, zantzadan ez atalka astreniko dabe, eta atal horren presizoa, ez dakitz gauzain da ben, baina, jenti ez zuten jarri da bantzadan ez. Orduen ikusin berko da zelan datorren, baina berez itxura hona deko jokuek, osakeia. Bukatzeko, State of Decay 3, Dragon Age barrize, de Belgard, ez teko lazo itxuruan asan bierdot, edo, ez dakitz ze iritsi inguruen. World of Warcraften espantzino barrize, The War Within, Sea of Thievesen 16. denboraldiz, eta, gero Fallout 76, The Elder Scrolls Online, hainbat joku erakutsi biezan. Aipatu dugu moduen, gure egun indiko zue aurkezpeneko laburpena, eta aparte, guken gendun zuzenekoa ikusteko aukera hori. Orduen, ikusten da zuen moduen. Xboxen aurkezpena pasada bat izan, joku potente pilo bategaz. Eta ez dakitz egiz izan, jako denpo askorik gelditzen, orduen nahi bada zuen Summer Game Festera salto egin dugu zuzenien, bertako joku nagusizek pentsete ezagutzeko, segon ziren, Summer Game Fest honetan gauza potentik egon ziren. Orokorren jente niritzizen nahiko negatiboa izen zen, baina niretzako azken urtitako Summer Game Festik interesgarriz nahi izen zala aipatu behar dut, ez? Nik uste jendeak espero zula boom bat, o Death Stranding edo o Elden Ring olako bat espero zula, eta ez da izan. Ja, baina lan dabe egon dire gauza potentiek, orokorrien Summer Game Festen joku bakar bombazo bat egotezan, eta beste dana alboratzeko moduko esan. Oengoan, Civilization barrize aurkeztu dabe, 7. Ez da berakutsi trailerrik, baina, PC-erako eta PlayStation, Xbox eta Switcherako helduko dela esan dabe. Orduen, ostras, joku potente bat egazazten gara. Baina horretaz aparte, Kingdom Come barrizen digarrenan gameplays erakutsi bien, oso itxura honagaz, ikusi genduen ez, aurretik apurtxuet. Baina gogo asko mondoztez jolasteko, Monster Hunter Wilds B bildu bien bertan, Phantom Blade Zero, dalalako Sekiro estiloko akzinozko bideojoku oso soro bat, grafikoki superpotentia, jolasteko gogoak emoten duzena. Gero, Legon proiektu barriz ezagutu gendun bebai, ja filtratut egon zen, baina landa bezusteko handiz da, Horizon, PlayStationen Horizon sagan kirotut egongo da, eta oso itxura politxedeko laitortu behar da, grafikoki, Legon joku da, baina oso nahi iruditzu baten, betiko lez Legon jokuek kooperatiban ibiltzeko gozamen utxe dire, osak jarraitxun biko dako neri. Ganera, nahiz eta PlayStationeko Horizon izen, PC-en eta Switchen estreniko da jokue, osak ia zeitxura egon da zelan estrenetan da. Aparte, Sam Lake, Remediko Sam Lake pasesan bertatik, Alan Wake bin LC aurkezteko, Night Springs deitzen da, mustekabien argitaratu dabe, eta joku originalien agertzen ziren 2 pertsonaia kontrolatuko duguz, eta aparte, kontroleko Jesse agertuko dela iragarri dabe bai, osake, jente ia probetan dabil, eta orokorrien dinonez oso itxurona deko. Nik kontrol bia anutzetzen nahiko nun. Ia gustatu zitzeten eta lehenengoa. Nik amatxiko dekote guztan ebilaten, baina gero besteren bategaz itxineoan, eta Metroidvania kutsu horitiko lez bueltetik ostein jaten osake, azikeratik ekin bierrotutza barriro. Baina bai, orokorrien oso itxurana, eta ia, zelan jarraitzen dugu nunegaz. Gero aparte, Hyper Light Breaker, Escape, Dark and Darker, joku pilo egon ziren, eta orokorrien ikusten duzu moduen, neko aurkezpen entretenigarriz eta divertigarriz iruditu baten. Bai. A ber, guztiz adoz. Eta, zan deuna, ez? Bombazo hoietako atetzan egon,
Baina nik uste homogenezatu intzala eta kalitate bataz bestekoa igointzula Summer Game Festivalek. Ez zitzaidana gustatu konferentziatik izan zen jokoaz aparteko, jokoak ez dirana, baina jokoen ekosisteman dagoen inguruko publizitate kantitatea. Momentu baten iritu zitzaidan, baina hau zer da. Osea, Bai, nik enetzen kasu askorik, igual, justo hori egon nintzen, Steam Deckagaz eskuen, da nusipenen begitzen eban eta bar. Eta orduen, momentu horretan guztiz deskonetuko neban da paso, ez dakitze. Baina jaten iruditu, aurreko urtetan okerra iruditzi jaten nintzen. bai, izalezka. Zunguko niri buruz, zer esan zeben? Trailer simpatikoa egon zen bakarrik, baina motza eta ezergitza erakutsi barik. Abuztuak 20 esternetan da, ja mendeko gu, osak, bueno, ja, garaize da, ez? Ezagutzeko ja beretan zelako joku izango da, zalantza asko da oso inguruen, naiz eta grafikoki superpotenti izan. Baina gogoa digotez ikusteko, azkenin Sekiro estiloko akzinezko joku da, osak, ja, zabat. Bai, esaten joan, ez? Badotozela horako rollo batzuk txinara doia zenak, japonetik pixkate aldentzen. Bai. Eta ber, ze itxura. Hor lehen aipatu dutena Phantom Blade Zero olako estilokoa da, txinatarrek enge, Sekiroan estilokoa, folklore txinatarra hartu eta bar, eta oso espetakularra, ikusteko modukoa. Bai, bideojokoen industria korearra eta txinarra kriston indarra hartzen ari da. Gero ez dakit jolazan nola aterako dian, baina de repente jolazpia datoz, jolazak itxura hona dogetena azira batetan, eta ematen du, Asian orain arte polo uniko bat Japon zen bezala, pixka zabaltzen ari dela. Baita ere bi herrialdeak ikusi erdea, Ego Korea teknologikoki oso aurreratuan herrialde bada, eta bueno, Txinatik ja ez dut zer esango izaten ari den booma ekonomikoki eta sozialki eta aspektu guztietan, hortaz. Pozgarria beraiek ere zehontara gehitzea. Baita ez garatzaile bakarrik, jokalaritzek be gero eta gehiago herrialde horretan, ze oinasi dire, Steam zabaltzen bertara, eta Ego Korean eSportsan aldetik kriston gorakadi ikusi dugu azken urtetan, zageratu Orduan bai, horre aldaera bat moten dabilela ikusileik, Igual egon dela aurreko urte batzutan eta astana egin horren ezagune, baina hemen bentzet nabaritzen gabiz. Bai. Bentsate, David errori hartzen gu nabaritzeko, eta bat ez bakarrik ibiltzerakoan, baizik eta ekoizpenean, ez? Eta nik uste Wukong jolaz hau dala... Itxura handia duka, La piedra angular izango dana, hau da, jolaz hau, ona ateratzen bada, boom bat izalaizke, Txinako garatzaile merkatu horre. Bai, zalantzari barik. Valorant bagertu zen, Summer Game Festian, iragarpen oso garantzu deitzeko, oinartien PC-en kriston arrakasti eukideu, baina PlayStation 5-erako da Xbox Series-erako estreneko dabe bai. Esan dabe ez tabela joko gurutzaturik eukiko, hau da, kontsolako jokalarizek euren arte jolastuko da bakarrik. Ganera, ez hori bakarrik, esan da benez, PlayStation 5-en ez da gongo giroskopioko kontrolik ez ez. Xboxeko jokalarizek azpatera parekide jolastu alizeteko. Imaginatzat, bakit konsola berri teklatu eta xaua jarri aldi duzula, jende hori igual PC-koekin sartuko dute, edo igual... Edo ez dabe monga aukeri jolasteko horrekaz, eta listo igual, Ze hori pasata zan, antxine bai, PlayStation 3-en Unreal Tournament 3-un, hazen nuen konektatu xagua eta teklatua adibidez jolasteko. Orduen, aspaldiko kontu beda, eta suposatzete joko goretxetu hori banatu gure badabeen, hola txabilko dizela. Beste joko etolan politxe ikusi genduen neba deitzen da, ezagutzen genduen, aurretik bitizo labur baten ikusi genduen, baina da Gris bideojokuen sortzaileen titulu barriz, Alako bidimentzinoko abentura oso politxe izango da, egiz izan Ghibli Studion Mononoke Printzesi, ekartzen gapurduko gora gero txaldetik. Eta ostras... Otxuena, ez da? Hori da. Eta, jolasteko gogoi karagarrizek, super politxe iruditzete. Bai, bat Gris ibili ez batzeate gomendatzen dugu guztiz ibiltzea, artistiko gizora garria da, jolasteko oso ondo hau, ez da oso komplikatua, mekanika oso garatuak eta ez dauzka, baina bere sinpletasun horretan oso ondo egiten du. Eta akonpatzen jatzen dionean estilo artistikoko eta detaile askoko mundu eta mapa bat, eta musika politakin eta ambientazio oso berezia sortzen duna, zora harria. Eta bueno,
honek ematen du pixat tiroak antzeko erabatetik guztela. Igual ez da gris zean hainbeteko abstrakzio maila hortara irtzen, artean, baina bai polita. Pixat, borroka baizu ze goratzen diaten landar, Hollow Knight. Hollow Knight, igual bai, Pixat, borroka, hola, ezpata taiten dunean eta ateratzen da efektuak pixat Bai. gogoratu diate. Bai, talka hori, ez? Hori. Bai. Arrazoi duzu, Ia, nitz betzet pila erakarrizte, eta jo, indizen artien, politzenetariko ikusi dugunen artien, ez da? Itxuroia. Eta, bueno, jaku denpora askorik geratzen, baina azke egize da beste aurkezpen pila egon ditzela, egunotan hori, Guerrilla Collective, beste Gaming Show, Devolver Direct, Day of the Depths, pila egon dire, eundaka joku aurkeztu dire. Eta igual baten batzuk nabarmentzi komuniko zan, ze indizek dire, baina landabe... Bota. Asteburuko potentien artien, bai. Bitxulan aipatzeko bat harin, Possessors detzen dan bideojoku eta aurkeztu bien Devolver Directien. Eta da Hearth Machinen, hau da, Hyperlight Drifter eta bengo Breaker honen garratzaien joku barriz, grafikoki oso politxe da, bai, bidimentzinoak eta irudimentzinoak nastetan dedu, solako argiztapen superpotente bategaz. Moten du Metroidvania estiloko izango dela, bai. Eta zalantzari barik Devolverrekoan aurkezpen soroko bideojoku handizinetakoa izango zen. Eta zela duke izena? Possessors, bero olako parentesi hartien azkenengo ese bateko. Orduen nahiko potente. Euren nien egon ziren bebai Devolverren Talos Principle B, Cult of the Lamben espantzino barrize eta bar, hor potentik egon ziren. Eta orduen, ez da egon igual joku holan sororik igez erakutsi bien moduen edo horrek urtietan, baina orokorrien aurkeztu da bezenak nahiko potente. Gero beste aurkezpen batzutan be, egon dire, kapurrutanetarik, PC Gaming Showen adibidez, Unbeatable deitzen da nolako ritmo joko oso politxe eta soro bat aurkeztu da be, bai, bidimentzinotan, moten dugu, Gitar Hero kutsu edekola, baina aldiberen historizoak garrantzi handiz euko da bela, eta bar, eta segiduen arrapesten, eta egiz izan gero irakurri neban antxineko bertzine bat egon dezala be bai, eta jenti hiri asko guztien jakola. Osak, probetako asko gaz. PC Gaming Showen be bai, Cataclysmo kesu gendun, Mars Tactic ditzen da estrategia joku bet, Killing Floor 3 aurkeztu bien, Citizen Sleeper B be bai, orduen nahiko joku interesgarrizik egon zirela esan bier da. Baina barriro, eske goza larri, zorakeri larri eta jarraitzeko nahiko gatzak orokorrien. Horretik gomendatzen dugu, denbora pixat hartzeko, sartu gemerauntzia.eu zorri aldean, eta horri izango dituzute konferentzia bakoitzean aurkeztutako jolasak, bere laburpentso txiki batekin, kontekstua emateko, eta trailer guztiak. Lasai ikusteko. Bai, beste dugu, beste, Hori da. Igual bukatuko dugu joku euskaldun bategaz, ondo iruditzen badatxuen. Oinartin aipatu berek uki dugun eine 3 aurkezpena egon zan bebai, hau da juste eduki sortzai Espainiarrak antolatu da benelako aurkezpena. Eta bertan egon ziren gehizen bat, Espainiar estatuen sortu dizen bideojokuek eta bar, eta bertan egon ziren Embers of the Evening aurkezten Praenariz estudizioko Donostiarrak. Jasagutzen gendule, inoz aipatu dugu gainberauntzien, izango dalako lehen pertsonako bilurrezko bideojoku oso interesgarri bet, amnesian estiloa da jarraitzen da bela esan leike. Eta holan, ikusten dozuen moduen, bertoko jokuek beheldu dire udako aurkezpen honetara, eta oso itxura eta sasoi ona erakutsi ganera. Baina, hau ez naukan ikusita, eta gainera ekain zarraua zen, zean. Hori zera. Itze egin zuena azkeneko joko teknian, pasaren joko teknian. Hori da. Tan, ja pixkat zerbait erakutsi zigun, tipat ze batzuk, arte diseinu batzuk eta erakutsi zizkigun, eta ematen du alako, ez da nola zen, aventura tekstuakin eta izango dala. Bai, ilustrazio oso potentiagaz, honek justo arkainen diseinuek hartzezte gogora. Ikusitzeko dugu baina oso politxe dira. Eta bestalde, beldur aldetik emoten dugu, apuruet, beldur psikologikora joko da bela, iluntasunegaz, eta hor jokatzen. Hola golpe batera, niri beti Lovecraft, nahi ama de Tulu edo... Bai. Ekazten duz gogora. Bai. Gainera itxasuan, eta...
Claro, Pixa lortu dutena trailerra kalitate hobeagoa nahitea, esan erresoluzio aldetik zen momentu batzutan ikustea... Bai, egizetan, enaban ezagutzen, aurkezpena bera, osak, igual azkenengo momentuen ibili dire... Bai, zela izke. Ez dakit doin zen batetik egoik daben etxeko asmoa edo, baina igual horregaitzik izango zen. Embers of the Evening. Hori da. Eta, bueno, saio gazan baitzeko, igual komunideako esati ez, ze falte dan, aurkezpena handizen inguruen. Esan dugu moduen, gaur gaba Ubisoft Forward aurkezpenak dugu, okerrespana bilen eta espana bilen ki esartzen. Gabeko bederatzizetan jarraitzeko aukeri egongo da. Bai. Bertan, hori, epatu dugune, Assassin's Creed barrize, Shadows erakutsiko dabe. Horretaz aparte, egongo dabe bai Star Wars Outlaws barrize, ez? Itxura nahiko politxe dekola. Espero dugu bai Beyond Good and Evil barrize barrio erakusti eta bizitik jarraitzen dabela dirazti, Horren beste urte daro iesia sinematika gaz eta bar. Ez ban gaurkoan agertzen, ja segurunik alboratut egongo dela, zoritxarrez, baina, bueno, ikusko dugu. Eta bukatzeko bai falte daku, ondino ezagutzeko noiz dan, Nintendo Directan datie. Espero gendun, ja bizerko ikusko gendule, baina Nintendoko ondino ez da bezebez iragarri, osak auskalo, igual aste honetan, aste azkenien edo ostegunien ikusten dugu, edo bestela datozen astietara atzeratuko dabe. Ze bai ezatute bai badau, Nintendok esan man, azken finantza txostenien engo biela, ekainien, orduen bastakigu egunetan izango badan, edo datorren egunen baten. Bueno, saio ongo bea, eta beste Xboxenak inen genuen bezala, tokatzen da ordu egoki baten egun egokian, Gameerautziaren Twitch kanaletik ikusiko dugu gure iruzkinekin, eta listo. Horia, betiko lez, gure kati jarraitzen baduzun, edo bestela sare sozialetan, gertuko datxu, ez? Jakinarazpen hori jarraipen haitzeko, eta gu batera ikusteko, politxizetan dela. Bai, eta nik uste baina arteko irratzei zaienetako bat egin deula, ze hainbeste jolaz pasatu ditugu, ordu beten bakarrik. Nik uste 2 ordura enba genuen erratzaioare segurazki guztiak ezingo ginuzela kuburritu, porque exagerazo izan da bateran jolasko purua, eta gainera jolaz asko onak atera dira. Bai. Beraz... Horregatzi dinot, ez? Lehen komente dutena, ez dakitzela onura garrese badan, horren beste aurkezpen txiki batzi, epe berien. Bai. Ze bai, begiradak erakartzen dozuz, baina aldi berien horren beste joku dauz, naiz eta bat guzte, igual astu ingo dozula. Bai. Ez dakitz. Baina, bueno, hori marketingekoa ardura da, ez gurea. Hori da, bai. Vale, hola xeusten dugu orkoz? Hori da, eskerrik asko entzuten egon zaten guzti hori, eta, bueno, datorren astera arte. Hori ze, datorren astera gara. Agur. Agur. Vale. Ikusiko dago,